Gaur Innobasqueko Bazkideen Asanblea eduki dugu eta asanblea honetan erakutsi dugu gure lana. Zer egin dugu 2017tik gaur egunera eta hor zer egin dugu? Berrikuntza mapa aurkeztu egin dugu. Zer dagoen berrikuntza mapan? Dagoz agente desberdina, agente publiko-pribatuak eta sortu egin direz urteetan zehar, agente hauek, zertarako, azkenean jakiteko berrikuntzaren arloan zer egiten ari direzen eta nola erantzun gure enpresei. Ze beharrak dagozan eurentzako eta nola erantzun agente desberdinekin. Agente asko daukagu, 250 baino gehiago, eta zer egin dugu, alde horretatik egin duguna da, bateratu danak, gu baita ere gara agente bat, arlo horretan, eta danokin batera erakutsi eta erantzun enpresei euren berrikuntzako demandak. Eta zer egiten dugu baita ere identifikatu ze pertsonak dauden atzetik, jakiteko nortzuei aurreratu behar gara eta eurekin kontaktuan jarri. Baita ere hemen daukagu kasu praktikoak, enpreseen kasu praktikoak erakusteko berrikuntzaren arloan zer egiten dugun eta zelako esperientzia daukaguz agente desberdinetan, enpresa desberdinetan, azkenean importantea da jakitea zer egiten den eta nola nik egin aldot zer antzekoa eta hortik aurrera berrikuntzaren arloan eta bidean sartu eta bideratu aurkezpen bat edo aukera bat arlo horietan.